Hezkuntza eta hizkuntza erkatu beharra izango da Inigo Urkulluren hitzetan agintaldi hontako giltzarrietako bat. Hala mintzatu da egungo testuen korpusa lanaren aurkezpenean. Ekimen ambizioso honek euskaraz sekula bideratu den korpusik handiena osatzen du, bere baitan 205 milioi hitz batuta Euskara Institutoaren ardurapean. Urkulluk proiektu hau erdigunean jarri du euskal instituzioek hezkuntza eta euskararekiko duten konpromisoa berresteko. Gaur beraz, hizkuntza eta hezkuntza elkartzen dira hemen. Gure herriak hizkuntza eta hezkuntza lotu egin ditu. 3 hamarkadetan euskara berreskuratu dugu hezkuntza sisteman. Berreskuratu eta bermatu. Gaur, korpus hau hizkuntzaren eta hezkuntzaren oinarri sendoena da. Hezkuntza lehentasun bat da guretzako. Euskara berreskuratzea den bezala. Euskal hezkuntza ereduak gailendu behar direla adierazi du lehendakariak eta hala iraganean erabiliriko tresnen ispiritua berreskuratu nahi du Jaurlaritzak. Beti ere egungo behar izanetara egokitua eta esate baterako Urkullu beraren hitzetan hirueletasunean jarrera integratzailea hartuz. Duela 20 urte hezkuntza ituna adostu genuen herri honetan. Adostasun hori da gure sekretua. Zaindu eta indartu egin behar duguna. Euskal adostasun horri esker, hezkuntza elebiduna eta baita eleanitza ere lortu egin da. Orain, bide horretan aurrera jarraitzea dagokigu. Egungo hezkuntzak funtziona dezala da lehendakariaren aburuz, euskal etorkizuna bermatzeko bide bakarra.